Bermeotarreke, ontzi erdi bateko errenta bai, ea maniobra. Ondarribik 10 eta 24 markatu dule. Oso garrantzitsua ziaboga, Kaikuren branka. Bermeok Urdaibai hobeto. Hobeto zuzendu dute. Bai. 10 eta 10. Kaikukoak 3. kale horretatik zabaltxiago. Hobeto zuzendu dute Bermeotarrek. Eta olatu orain Bermeotarrentza. Ontzi bat aurretik bai behar bada. 2 segundo, lau. Hori da Urdaibai Kaikuri lau, San Juani 6, hori 9. Ziaboga aurretik ematen duen abentajatxo hori. Oso ondo arego eta bere gutinak. 5 segundo, hemen dago estropada jaun Andreo. Urdaibai Kaikuri, lau 5, San Juani 5. Kaiku errekuperatu da 3. Kaikuri eustea tokatzen zaio. Jo beharra dute zestaokoek eusteko orain. Galdu gabe horre. Momentu larria zestaokoentza. Pikaina jaun Andreok, Bermeotarren ziaboga. Aber errekpikan ikusten dugu, baina nik uste dut Kaiku hasieran aurretikan sartu da, baina atzetikan atera da. Nik uste proelak ez duen sartu ondo espaldina, baina oso iriki jatea da Kaiku, eta Urdaibai olatua oso narrapatu du, ziaboga ondorian, eta ordo, estropada, Erne, Estropada dago, 5 segundo. Urdaibai Kaikuri 5, hemen maniobrari gara ikusten berriro. Ez bestela Zabalogo atera saio bai. Zabalago. Branka lehenago. Oso azkar gurutzatu du. Bermeoko Arraun Elkarteko ordezkaritzak ontzia. Oso azkarre bukatu dute maniobra hori, bai. Eta horrek gero ondorean olatuan laguntza izan du, eta horregatik horre 3 segundon aldea, eta pentsa, horre izugarrizko buru jatea izan diteke baina Kaikuko taldeak, 5 segundo aurretik, bandera Bermeo bidean, Urdaibai aurretik, 5 segundo terdiko abantaila zuen Kaiku, San Juan 7, Orio 8, Oriok Ondarribirekin konparaketa egindat, abantaila handia, Oriok une honetan Ondarribiri 11 segundo, beraz, horrezko txandako lauak aurretik dira, ikusi nondan Urdaibai, momentu psikologikoa da hau, Orio ere Kaikuren gainera sartu nahian, San Juan hortxe parean baita ere 8, Bermeotarren esku dago orain bandera, baina lan egin behar dute, asmatu behar dute, eta asko falta da, begira zenba metro falta dire. Estropada badago oraindik, aukera tenentza dago. Bai, eta hemen ikusi behar da, aurtengo demoraldi lehenengoz, Kaiku atzetik handa horrela, eta ber nola kapaz dan buelta emateko, edo ez dan kapaz buelta emateko, tenengo aldiz bera atzetik ikusten da. 3 segundo orain, momentuz errekuperatzen Kaiku. Olatu bat, hor da gora bera. Urdaibai, Kaiku 4 segundora, Orio 7, San Juan 9. Orain arte pixka bate Aitorrek esatetzuna, talde galatikoa beti aurretik ibiltzen ohituta dago, eta atzetik ibiltzare jakin egin behar da, eta horre erakusten da burua hotz edukitzen, eta ikusten da Urdaibaik eusten ari dela, abantaila ez asko, baino eusten ari dela 5-6 segundoko hori, eta aurretik josea horrek izugarrizko garrantzia du, horre gauz guziak ondo ateratzen dio, olatuak hartzen dituzu, eta Kaikuri gauza geho eta geho estuago jartzen Bermeoko taldea, 7 segundo, Erne! Orio ere Kaikuren aurretik kokatu da, Orio Kaikuren aurretik, min egingo dio honek zestako kuadrilari, San Juan 13, San Juan darren itxaropena joan dira, banderari begira zegoen itxaropen hori joan da, Orio Kaikuren aurretik, momentu hau erabaki horra da, Kaikutarrek momentu honetan bandera galtzeko zorian dute. Bado Urdaibai hori 7, Kaikuri 10, San Juan 15, momentu honetan Kaiku bandera galtzeko, pausu, tristea eman du hor, Urdaibai aurrera, Orio estropada hona egiten, Orio oso estropada hona egiten ari da, Urdaibai hori 6, Kaikuri 9, San Juani 15, oso ondo Urdaibai, Orio 4 segundora, Orioren helburu argi dago, horrezko txanda irabaztea da horien erronka, Kaiku segundo asko galdu ditu, Urdaibai Kaikuri 10, Urdaibai Kaikuri 10 segundo, golpea zestaoko entza. Agur esan duela Ikurriña, ezin izango diote huelta eman zestaokoek. Bai. Urdaibairentzat Urdaibairentzat hortxe da, historikoa izan daiteke gaurkoa. Ez du inoiz irabazi Donostian Bermeoko Arraun Elkarteak.
Ikaragarria doa estropada. Oriok beldurrik ez, lehenengo igandean 18 segundo atera zizkan Urdaibaik hori, orduan horre esaten zuen, txanda irabasteko aukerare edo horre aterako ziela hori lortzea hori jokoak, eta poliki aurrera. Erne hori jokin, Hori estropada Atzetikan aurrea dator, Atzetikan aurrea, lehenengo kaletik gainea, Erne. Baina, Urdaibaik hori horrekin atxoa ikaragarria du, 17 segundokoa. Baina txandak hori Horezko txanda hori horentzat izan daiteke. Firmatuko lukete hori oraintxe bertan. Kaiku galdu du, porrot egin du. Porrot egin du, burura bera etorri. Parean dira Orio eta Urdaibai, Kaiku 12 segundora, San Juan 17ra. Bandera Bermeo bidean da, jaun Andreo. Urdaibai eta Orio, horrezko txanda honetan aurretik. Orio branka zartu du. Orio estropada handia gaurko honetan. Bigarren bueltan oso ondo luze honetan dotore Oriotarrak. Urdaibai segundo batera, Kaiku 13ra. Demoraldi honetan esan dugu behin baino gehiagotan. Aurtengo Kaiku etzela igazko Kaiku. Eta gaur ari gara hori ikusten. Batez ere atzean gehitu danean, ez? Urdaibai lortu dunean muturra sartzea, nola buelta mamartzion situazio horrei, azkenean ikusi da, berak etorri diala, eta nik uste agur esan diotela Ikurriñai, ez? Behaia ikusi dira atzetikan bestean muturra sartzen ziotela, eta bere burua pasada txarra bat jokatu dile, eta akabo, Kaiku gaur esan dio Ikurriñai, Hori aipatzen eginan, galatikoak, baino atzetik ibiltzen ikasi gabiak zeudela, eta gaurkoan ezin erantzun izan du diote atzetik beren burua ikustea, eta pixka bat hori da, orain arte elkartetik itzein zigute, pixka bat San Miguel Liga etzela honenan liga, pixka bat kupoari begira eta bar, eta erakutsi da San Miguel Liga honenan liga dela, eta hemen galatikorik ez dagola, nik uste dut Kaikun porrota pixka bat badela urtengoa, bere ibilbide guzia kontxari begira egin, eta hemen porrota egin dute, eta nik uste dut denboraldian zehar beren helburuetatik oso urrun ibili direla, eta nik uste dut Kaikukoa pixka bat alde horretatik kritika pixka bat egin dezaiotela. Aurretik Orio, estropada handia egiten ari dira Oriotarrak, azken 0 metrotan Oriok Urdaibairi 6 segundo. Kaikuk 18, generalean bigarren, hori da helburu Oriotarrentzat. Txanda irabazi eta zailkapenan bigarren kokatzea hori da erronka. Hain zuzen, Kaikuk hori 18 sartu zizkiolako. Begira zer dioen! Hau ezibizioa esaten du Carrillo. Urdaibai eusten, Urdaibairentzat izango da, bandera, Urdaibairentzat. Hemen dugu Zabalondo jauna aldamenean, emozioz gainezka. Egun historikoa, Bermeotarrentzat, bigarren postuarekin posik izango zara une honetan. Kaiku oso urruti da, Josu Zabalondo, Ikurriña zuentza da zoriona. Oso posik eta zoriona Bermeoko herriari, benetan eskerrak danare okindugu laguntza itxik. Alegindan jente gizan etor da, jaietan gauz, benetan, ezin dut esan besterik. Bai guldu esan albandoten, nire lagun batek, egunien emondozkun bertso batzuk, arrantzale egunien txokuen abestuteko. Ondo da. Abestu dugu horrek bertsoak eta negar begin dugu. Bai, Esteban, hemetik hainbetarin zain du. Gero arte. Lasai hementxe, bukara ikusiko dugu Zabalondo jaunarekin. Orio dotore dator, Oriok 5 segundu, 6 segundu Urdaibairi. Kaiku kolpe hartu du, 21, begira. San Juan ere gainean du Kaiku, normala da, pertsona dira. Ikusi dute bandera joan dela eta sufritzen ari dira. Eta hori gertatu egiten da kirolean. Dotore Oriotarrak, Oriotarrentzat orezko txanda. Eta zailkapen orokorrean, bigarren postua da Oriotarren posibilitatea orain. Oriok Urdaibairi 5. Azken 1 metrotan, Urdaibai eustean nahikoa da. Bermeora doa Ikurriña! Garaipen historikoa Bermeorentzat! Garaipen handia Oriok hemen lorturikoa! Hortxe, begira arego! Ezkerrak ematen gora begira! Hor da arego! Egun historikoa! Horrezko txanda Oriorentzat! Ja! 19:28 Oriorentzat! 19:28 Oriok! Hor da bigarren Urdaibai, 8 segundora, Ikurriña Bermeotarrentzat, zorionak Josu Zabalondo, orain bai irabazia dago, Kaiku hemen dator, 3.
eta laugarren tokian San Juan hortxe, Kaikuko 21 segundu galdu ditu, Orio bigarren zelkapen nagusian, heldu da baita ere San Juan, Josu Zabalondo,